Ezkerrera, gero giga eskubira. Entzuten gigazu? Imagigatzen, gigaragarria da. Ligatu zaitez nitaz. Giga ezkerrera. Oraindik ez dakizu, zatoz Euskaltelera zuntz, mugikor eta telebistarekin eta eskuratu beste linea bat giga mugagabeekin doan. Aurrera egina da, euskaraz bizitzeko eskubidea eta euskararen normalizazioa erabat oztopatuta, mugatuta edo aitortzarik gabe dugula euskararen lurralde osoan. Eta hau praktikara eramaten denean, betarrek aurkitzen dutena da, bai administrazio publikoan euskarazko zerbitzuak jasotzeko oraindik oztopoak dituztela, euskaraz kontsumitu alizaterakoan ere oso zaila egiten zaiela, baina baita euskaraz ikasi edo euskaraz lan egiteko ere oztopo nabarmenak daudela. Zenbakiena erlatiboa dela, ez? Oso, beti ere hau lagin bat da, bai? Hizkuntza eskubideak bermatzeko neurriak hartzen direnean, ezin direla horiek diskriminatzailetzat jo, eta ezin direla horiek gutxietsi. Beraz, hori, dei egiten diegu bai gizarteko alderdi, eragile eta herritar guztiei pixka bat arduraz jokatzeko eta gure hizkuntza, gure izaera eta herri honen muina den euskararekiko ere jarrera eta bateragune bat lor ditzagun. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak eta Gasteizko Udalak 25 milioi euroko inbertzioa egin dute Salburu auzoko tranbia martxan jartzeko. Obrak duela 3 urte hasi ziren. 2023ko urtarrilean lehenengo probak hasi ziren eta apirilaren 11an martxan jarri da. Datuen arabera, 20.000 pertsona inguru hurbilduko ditu Gasteizko erdigunera 10 minututan. Inauguratu den linea Salburua eta Ibaiondo auzoak lotzen ditu. Hala ere, Florida geltokian Abetxuko Unibertsitateak linearekin lotura izango du. Bidaia luzeena 30 minutukoa izango da, hau da, lehenengo geltokitik, martxoak 8 etorbidetik, Ibaiondo auzora. Bestalde 15 minutu izango ditu Legebiltzarreko geltokira eta 20 Europa jauregira. 2,5 kilometroko ibilbidea da, eta tranbia 2008an estreinatu zenetik zabalkuntza handiena da. Unibertsitateko ibilbidea bikoizten du, eta Abetxukukoa berriz ez da kilometrora iristen. Abiadura handiko trena tarteko Frantziak eta Portugalek Espainian dituzten enbaxadorekin bildu da Iñigo Urkullu lehendakaria. Atlantikoko makroeskualde baten beharra adierazi die enbaxadorei. Jaurlaritzak Euskal Herrikoa 2030erako lotu nahi du Europa iparraldearekin. Frantziak ordea Europako batasunarekin 2030erako bordele eta akize zatia egiteko konpromiso hartu zuen. Orain baina 2052ko atzeratu du proiektua eta horrek are gehiago atzeratuko luke akizetik Bidasoaraino joango litzateken igarobidea, Euskal Herrikoarekin batuko litzatekeena. Testuinguru horretan Frantziako gobernuari presio egiten ari da Jaurlaritza AHTaren proiektua azkartu dezan, eta horrela eremu Atlantikoak batuko dituen makroeskualdea sortza du helburu. Ildo horretan Urkulluk Jean-Michel Casa enbaxadore frantziarrarekin izandako hartu emana baliatu du abiadura handiko trenaren konexioak lehentasunen artean jar ditzala eskatzeko, eta Macronen gobernua jarritako 2052ko data baztertzeko. Bada Urkulluk aukera izango du Igrekoaren lotura lanen bultzada aurrez aurre defendatzeko Parisen, Frantziako garraio ministroarekin bilera bideratzeko hitza eman diolako enbaxadoreak. Bestalde enbaxadoreak begi onez ikusi du Urkulluren proposamena, Europar Batasunean elkarrekin aritzeko eremu Atlantikoak batuko dituen makroeskualdea sortzaren ingurukoa. Beti ere Pedro Sánchez Espainiako presidenteak Europako presidentzia hartuko duen honetan planteatzen badu. Bien bitartean ideiarekin bat egin du Portugalek Espainian duen enbaxadore Joao Mira Gomezek ere. Proiektua babestuko duela adierazi du Portugal Europa iparraldearekin lotzeko bidea delakoan. Bien. Perfecto.
Arabako landa eremuan, Arabako ozean hain zuzen ere, osakidetza desegiten ari direla salatzeko egindako mobilizazioen ostean, ELA sindikatuak osasun zentroetako langileak grebara deitu ditu apirilaren 27. Duela aste batzuk lurraldeko herrietako osasun zentroetako profesionalek eta pazienteek zenbait mobilizazio egin zituzten. Eusko Jaurlaritzak aurreikusi duen lan berrantolaketak eragina izango duela pazienteen arretaren kalitatea eta langileen baldintzetan salatu zuten. Orain ELA sindikatuak greba deialdia egin du. Sindikatuak kritikatu duenez, Arabako landa eremuko osakidetzako langileek 25 urte daramatzate asteburuetako etengabeko arreta kontratu partzialekin eta behin-behineko kontratuekin eskaintzen. Horrekin batera, azaldu du lepera atera nahi dituztela kontratu horiek, baina salatu duenez, iruzurreko kontratuak dira eta plaza horiek aspaldi sortu behar zituzten. Gauzak horrela, apirilaren 27ko greban 3 aldarrikapen zehatzak izango dira hizpide. Lan baldintzei eustea, langileekin negoziatzea eta ordezkapenen 100% bermatzea. Argi dago bereiztuta, alde batetik da, autizazioen aurreketa sufritu dutena, eta bestaletik beste sufrimenduak jaso dutenak,
Gezaltza Añanan kokatuko den ekoetzea Arabako lehena izango da eta Bizkaian eta Gipuzkoan daudenei gehituko zaie. IOB ingurumen jarduketarako sozietate publikoak lizitaziora atera ditu zentroaren obrak. Proiektu honekin biodibertsitateari, klima aldaketari eta ekonomia zirkularrari buruzko politikak pertsonekin konektatzea lortzea nahi dute. Ekoetzea Gatzaraneko antzinako biltegi handiaren eraikinean kokatuko da. Hau da, Gatzaranean zeuden gatz biltegi garrantzitsuenetako batean. Proiektuak arkitektura bioklimatikoaren, ekodiseinuaren eta ekonomia zirkularren printzipioak aintzat hartuko ditu. Gainera, ingurumena eta osasuna errespetatzen dituzten produktuak, materialak eta sistemak erabiliko dituzte. Oraindaino zenbait lan gauzatu dira, hala nola irakurketa estratigrafikoa, zundaketa arkeologikoak edota lan tekniko arkitektonikoak. Añanako ekoetzea proiektua diseinatzeko lanek 120.000 euroko inbertzioa izango dute eta aurreikuspenen arabera abenduan hasiko dira. Udaberriarekin baterik Diazabal Gazta berriaren denboraldia hasi da eta Ordizian artzain eguna ospatzen ari dira, artzainak, ardiak eta gazta erdigunen jarriz. Gaurko honen egiten deuna da, animalik ekartzetik aparte, egiten deuna da mamikein, jendeari gero emateko degustatzeko, eta gero gazta egiten deu, jendei akusteko nola egiten deun gure gazta. Da hona die, lehengo errepe erakusketako esango nuke, hori da, jendek ikusteko ze errepe mota eta ze morfologikoki nolako diene gure ardik, latxa bai muturbeltzak eta bai muturgorrik. Orduan pixka bat begiratzen duguna da hemen, erraperik oberena dauken ardie eta bildotxa. Azkenen errape ona izatea oso garrantzitsue da, bai ardiak urte asko zirauteko, osasuntsu izateko, eta azkenen hauek esnea ematen duten ardiek die, eta esne ekoizpen hori aguantatzeko eta ona izateko, errape on bat eukitzea beharrezkoa da. Eta pixka bat hori baloratzen egia, ze ardi dan, azkenen diferentea da, lehenbiziko umealdia izan, edo umealdi bat baino gehiago izandakoa izan, adine, orduan pixka bat kategorik bereizten di hori ardia, umealdi bat baino gehiago dutena, edo lehenbiziko umealdiko. Orduan hori bi kategori horietan, mutur beltzetan eta mutur gorritan, zeintzuk dien hobenak. Normalen errapei bideatzen dizkiu lau ezaugarri edo lau karaktere. Alde batetik da errapearen luzera, komeni da hemendik bera ez izatea, bestela hori ja esne larre irtetzen dienetan eta ibiltzen dienen, luzatzen juten da. Gero oso garrantzitsua da baita hemengoien, nola da txertauta, errapea tripari, geroz eta zabalera gehiago eduki, orduan eta zailagoa da eroitzea, eta baita ere esnen gaitasun ere hobeto aguantatzen du. Gero, bestela titin vertikalidadea, azkenen guk behietan ohituta gaude ikusten titik erabat beraka. Baina hori ez da komeni, latxan kasun, arkumeak amai esnea erabaten dio. Orduan komeni da, hori hone dauken bezala, 45 graduta izatea pixka bat, arkumak ondo esne erateko, eta baita ere, makinaz jezten dienen, pezonerak eta ondo baita ere esnea jeizte hori erraz eiteko. Eta gero, titin luzerea baita ere, titi oso handie baldin bada, arkumek ezingo du ondo esnea eran, edo makinan ere ez da ondo jetxiko, eta txikie baldin badare berdin, hauakin ezin di ondo heldu, eta makinak ez di ondo heltzen. Orduan pixka balau ezaugarri hori behidatuz, gero baita ere hemen erdiko ligamentu hau edo, poltsaik eta zeiteko, oso garrantzitsua da. Atzen baten etortzen gea gaur hona, jendea erakustea ze nolako genero animalitan daukeu. Transfusio eta giza egunen zentroko langileek greba egun gehiago iragarri dituzte. 2 asteko lanuztea egingo dute apirilaren 18tik 30. Berrinentzako lan baldintza hobeak eskatzen dituzte eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Ainhoa Rodríguez, Transfusio zentroko laborategiko teknikaria. Kaixo Ainhoa? Hau, egunon Aiara. Bueno, greba egun gehiago ez da, zein da bizi duzuen egoera? Gu gara Osakidetzako langileak, naiz eta jenteak ez dakin Osakidetzako langilea gara,
eta gure lankidea baino 104 gutxi kobraten dugu lan baldintza bardinetan eta lan bardina txiarren. Orduan, 104 hori reklamateko gabiz, mobilizazioa, grebak eta gabiz hori uste duguna edo merezi dugun eskatzen. Osakidetzako langile moduan, nahi dugu gure lankideen bardina korra beste barik. Labur esan hori da. Gainera, ohartarazi duzuenez, Osakidetzak uste du transfusio eta giza-unen zentroko zerbitzua ez dela ezinbestekoa ez da espezializatuare. Zein da zuek egiten duzuen eginkizuna? Guk hemen egunero Euskadi osoko odol donazio danak deuriltzen jakuz. Bizkaia, Gipuzkoa, Araba, egunero 100 donazio deuriltzen jakuz, guk etxen dugu prozesa, eta gero horreko odol boltzadanak, bebai Euskadi osoko zentruetara geu bidaltzen dugu. Cruces, Donosti, Basurto, Txagorritxu, Santiago, Bidasoa, Mendaro, Zumarraga, Zorrozaurre, horreko ospitsaldanak danak ezagutzen duzuenak, hor ospitsaletako odol dana hori dana geu bidaltzen dugu. Eta esnia, umientzako utzizetan dauzen umientzako da jabizto barrilako etxin da benak esnerik hartun eta gurasoak ezin duzenak esnerik egun esniak auki bialtzen dut zaue, azurrak, tendoiak, kirofanoetarako horixe trauma, aksidente bat badago, imagina azurrak bera da bezala pertsona batek, edo tendoiak, edo dola, hori dana gaur zentrotik urteten da. Orduan gu uste dugu, daganea gara, zentro bakarra Euskadi osoan hori zitzen da bena. Orduan, esatia ez garila espezializatuak, iruditzeaku arpira barretzen daukauzela, edo insulte duk dedeat, zelan da, un insulte esaten dana. Euskadi osoan zentro bakarra gara eta ez gara langile espezializatuak, guk espadugu etxen hori beste inok ez dago etxen, orduan hori uste dugu merezi dugula eta orduan reklamaten gabizeuneko labori. Eta lehen aipatu duzu, ez da, Ainoa, Osakidetzako gainerako lankidek, baina 104 gutxiago kobratzen duzuela, eta hori diskriminazioa dela salatzen duzu, okertzen ez baldin naiz? Bai, diskriminazioa bat iruditzeagu. Askanean gara, baina eta barriro esango, eskanen jentia ez da konstiente, kontratu gara jentasko ez da gizela Osakidetza garila. Pentsaten dauzu kontratu garila, eta ez gara Osakidetza. Beste lankidea mugan oposaketak indoguz, baldintza bardinetan, Osakidetzako langilea gara, adibidez, COVID gara izan, akordizari COVID ezela egon zan, COVID gara izan, ospitalako egon zirinean kolapsata, PCR proba batzuk geure zentruetara ekarte bezen etxeko, aina iguazan saturata, eta adibidez, akordaten az Cruceseko muestrak geure ekarre gaitxu esen. Cruceseko PCR-ko aparatu eta guria bardina da. Orduan, eta Crucesetik etorri zinean, Cruceseko lankidiak PCR-ko probak etxen. Eta horren eskak, Cruceseko PCR aparatuko bardina aukenak gure etorri zirean. Orduan, PCR aparatu bardina, proba bardina, lan bardina, baina soldatez berdina. Ez da justua. Diskriminazio iruditzeak, bardina nahi du kobra beste barik, labur ez dauko misteriorik, hori da azken baten. Eta aipatu duzu soldata, ez? 104ko soldata igoera hori, baina ez dakite dituzuen bestelako aldarri batzuk edo. Printzipioz hori sindikatuak eruten da, gehionik gure eskari nagusia da soldatia bardin dutia. Eskamaten hori da. Eta obviamente, zenbat eta errekurso gehiago, baliabide gehiago emon, biharra betalko gonduen, baina nire partetik hori batez bez soldata egori, eguneko reklamaten gauz. Ez gauz askorik, uste dugu ez gozela askorik eskatzen. Merezi duguna eta lan etxen dugu lan haitzik tokaten jakuna. Nire partetik hori da. 104 egoria, 104. Eta Osakidetzak gainera negoziazioa blokeatzen duela ohartarazi duzue, zuek baina negoziatzeko prest zaudete, nola doa negoziazioa edo? Momentuz, dana dago blokeata. Osakidetzak ez da negozia, mai sektorialian sindikatuak Osakidetzak esaten dau, sindikatuak ez doia zela mai sektorialera. Baina Osakidetzak ez da belako maizen gainean ipintzen gure 104 gaia. Osakidetzak nahi dagoen berba beren gaizari buruz, eta ez guria. Orduan sindikatuak esaten da, 104 espadau maizen gainean, gu ez goiaz berba etzen. Gu gauz, borondat, guk daukau proposamenetara zabali gaoz, negoziateko pres gaoz, entzuteko pres gaoz. Osakidetzak ez da nahi berbarik gaizari buruz, orduan, guk borrokan segidu bidugu. Osakidetzak zauri guzporra da. Gu negozia nahi dugu, Osakidetzak ez gaitxu proposamenik ipintzen maitzen ganean, orduan ez errezin dugu negozia. Gu pres gaoz, bertotik esaten dut. Proposamenak entzuteko pres gaoz, hemen gaoz, zeuen esku dago Osakidetza.
Bi asteko grebaldia iragarri duzue, hori bai ez da egiten duzue lehenengo greba ez da, eta nola aurrikusten duzue jango dela lanuzte hau, purtsu bet, jakinda nola joan direla aurrekoak? Aurrekoen antzera, lankideok nahiku mentalizata gaoz, grebarako gogoakin gaoz, konstiente gara zer dan greba bat etxia, eta aurreko grebetan segimentua ia euneko izan da, ongotan be ia euneko izatea gatsa da, baina espero dugu euneko 80 inguruko izatea segimentua, eta zerbitzu minuak obviamente betengo dugu, bete birdizelako, baina hortik aurrera gehienok kalera urten gara, manifestan gara, grebak mobilizatu gengo gara, eta gure helburua horixe borrokan segidutia, Osakidetzak entzun arte eta kasuen arte. Aipatu dituzu zerbitzu minimoak, orokorrean zenbateko zerbitzu minimoak ezarri ditu Osakidetzak? Ez dakitxo lan portzentaiadik, ez dakit zenbat esan, baina adibidez gabeko turnuak bi pertsonaten garinak, gabeko turnuak minimoa dira. Goixetan, lan portzentakatik, ez dakit, euneko 30, ez dut ezan, ez nahi esan zifra bat, ez dakit zein dan portzentaje minimoa. Esaten gaitxue, minimo zema pertsona hon bidezen, baina plantillo osotik ez dakit zein dan portzentajea. Baina zer esatiarran igual, euneko 30, 40, ezin dut izan zehazki, orduan ez nahi bezartun, ez netatu faltzurik emondez, orduan nahi dute... Lasai. Eta, azkenean zu langilea zara, aste artean grebari ekingo diozue, azer ez dut azkenean langileak, ez da? Hombre, bai, kontuan 2 urte dira zela, 2 urte burrukan, 2 urte mobilizaten, 2 urte euneko 4 soldatako igoera hori eskatzen, eta 2 urtetan ziar ikustia, Osakidetzak ez dutula kasurik etxen, Baskanian da, como joeti, frustrantia da, ja ez da, gure lana baloratia, nahi du, gure lana baloratia, lan horren atzian pertsona gaoz, odol horren atzian, egunero ospitzaletara bialtzen duen odol horren atzian pertsona gaoz, hori odola ez da denondik urteten, gure lanak balizo bat dauko, eta ikusti Osakidetzak ez da lan hori baloraten, ez gaitxula kasurik etxen, bai, ezarratzeko da, Osakidetza gara, hemen daka, ditu, azerre gaude, hemen ikusten da, azerre gaude, Osakidetza, langileak zainduen birdira, bestelan, holan ezin diren gauzak, Osakidetza dauko frente asko zabalik, guria bat gehiago da, eta, bai, azerre gauz, uste duelako Osakidetzak ez gaitxula baloraten. Azken horrekin utzi behar dugu konexioa, aste artean abiatuko duzue greba, transfusio eta giza egunen zentroko langileek, eta tira eskerrik asko Ainhoa Rodríguez, transfusio zentroko laborategiko teknikaria gatazkaren nondik norakoak azaltzeagatik, eta hurrengo arte. Bale, eskerrik asko aiara, eta mila eskerra aukera gomotearen. Nafarroako Volkswagenek bateriak montatzeko lantegi bat eraikitzeko proiektua aurkeztu dio Nafarroako gobernuari, multinazionalak landabenen duen instalazioen barruan. Proiektuak 200 milioi eurotik gorako inbertsioa izanen luke eta 800 lanpostu berri sortuko lituzke. Hala ere, ez du ziurtatu eraikiko denik eta ez du eperik eskaini ere. Volkswagenek aliantza bat eginen luke Hyundai Mobisekin Sagunton fabrikatutako bateriaren gelaskak Inmarkoainen montatzeko eta ondoren Nafarroako Volkswagenen instalazioetara eramateko. Proiektua Nafarroako gobernuaren mahai gainean dagoia da.
Astearte honetan Arabako probintzia auzitegiak gaitzetsi du Alfredo de Miguelen abokatuak aurkeztutako erreguzko errekurtsoa. Beraz, espetxeratzeko agindua jaso ondoren 10 egun baliodun izango ditu kartzelan sartzeko. Hau da, gutxi gora bera, apirilaren azken egunotan Alfredo de Miguel espetxean izango da. Zigortuaren abokatu berriak, Estefania Rojok, legez kanpo elkartzeagatik ezarritako zigorra 3 urtetik 2 urtera jaistea eskatu zuen. Egotzi zizkioten beste delitu guztietan, 2 urte baino gutxiagoko zigorrak ezarri zizkioten. Hortaz, abokatuak kartzela saiestea lortzea nahi zuen. Orain de Miguelek ezin du indultu gehiago eskatu. Hala ere, zoiko etenaldiren bat eskadezake, osasun arrazoiengatik edo espetxe araudian ezarritako beste arrazoi batzuengatik, baina eskaera hori egin arren, kartzelan sartzeko prozesua ez da geldituko. Trama 2009an ezagutarazi zen, Ainhoa Alberdi abokatuak salaketa jarri zuen. Alberdik ziurtatu zuenez, 100.000 euro eskaini zizkioten legez kanpo kontratu bat eskuratzearen alde. Garai hartan Alfredo de Miguel foru diputatua zen. Ikerketak aurrera egin ahala, tamaina handiko ustelkeria trama azaldu zen horien atzetik. 10 urteko prozesuaren ondoren eta 2018an egindako epaiketaren ondoren 2019ko abenduan Arabako probintzia auzitegiaren epaia iritsi zen eta aurten Espainiako auzitegi gorenak baieztatu du. 4 zigortu nagusiei eroskeria, diru zuritzea eta prebarikazioa egotzi zaie. Karrikara heldu gara, biztanleriaren irakurtzaletasuna neurtzeko. Zein da iruindarrek irakurtzeko baliatzen duten momentikorik goxoena. Lanik ez dugun egunak probesten alditugu gehiago irakurtzeko, adibidez orain aste santuan. Zein liburu ote duten nafarrek mesanotxearen gainean? Hau dena jakitera heldu gara, karrikara. Bai, baina, orokorrean gure adinakin denbora gutxi eta irakurtzeko. Bai, oso. Normalean ez dut asko irakurtzen, baina udan batzutan bai. Bai, beti gustatu zait eta gustatzen zait eta normalean aritzen naiz. Bai, nahikotxo. Bueno, gustatu bai, baina egia zan ni oso liburu gutxi irakurri ditut. Azken boladan, bai, gutxienez sartu naiz talde txo batean eta hilabete irakurtzen ari gera euskeraz. Sendotzeko baita. Normalean asteburutan daola eta izatekotan atxaldetan, o gauean. Lehen batez ere gauean, oean ordu berdi bat edo, baina azken egun hauetan hartzen du liburua eta hirugarren orrialdean ja lokartzen naiz, orduan egunean zehar baskaldu ondoren edo bai. Bueno, karo, lana eta gero, batez ere etxean eta ordutegia pasata gero, bai hartzen dut. Bai, betiko ordutegia edo lana eta gero. Edo zein ondartzan edo horrela. Bueno, ez dut momentu batik baizik eta, segun eta batzutan igual bazkaldu ondoren hartzen dut pizkat, edo goitzean zehar hartzen badut arratotxo bat, aprobetxatzen dut, gustora, bai. Esango nuke igual lotara joan aurretik, ez banago sonekatua. Bai, olako egun libreetan da sueltak direnean gehienetan, bestela gutxi. Osea, normalean, denbora asko duzunean, oporretan, ez, baina, egun soltetan bai. Keba ditut examinak azterketak bueltan, orduan ikasiko dut ez dut irakurriko. Aste santuan hartuko duzu eraski orain irakurtzen ari dudan liburua, hor aitaren eskoak, eta udan zehar hartuko dut beste bat erderaz eta euskeraz ere bai. Bai, momentu aproposena da, eta lasaitzeko eta lasaitasun osoarekin, bai, momentu ona, bai, noski. Horia ez dakit, oraindik ez dut plakintzarik, orduan, segun eta nora joaten garen, aprobetxatuko dut, ala ez. Aste santuan adibidez ezingo dut aprobetxatu, halako gaztetopagunera, elorriora, baina ez dut nire liburua irakurriko, baina beste hitzaldietara joango naizenez, horre irakurtzeko aukerare bai izango dut. Irakurtzen ari naiz orain Sapiens.
autorea ez nahi... Jura ezakizerboa da superona. Bai, hori nahiko liburu hona eta hirua dauzkadat irakurtzeko, hasi que lana daukat momentuz. Novela irakurtzen dut, baina ez dakit zein da azkenengo irakurri nuna. Orain aitaren eskuak irakurtzen ari naiz, eta oso gomendagarria da, oso ona da, nire ustez. Bueno, justu bukatu dut Nafarroako arkeologiari buruzko gauzatxo bat, eta hori baita ere, edo horrekin batera, Irulegiko esku famatuarekin batera argitaratzen duten, edo duela esasko argitaratzen duten Irulegiari buruzko historia bat, eta oso interesgarria da, bai. Orain putatzekinak ari naiz irakurtzen. Bai, oso polemikoa izan da, Katakraken zentsuratua izan zen, eta besteko liburua, eta hola, irakurri nahi dut. Eta interesa dut gaiarekiko. Osasuna Real Madrilen kontra arituko da Kopako finalean Sevillako La Cartuja futbol zelaian maiatzaren 6an. Klub bakoitzak 20.600 sarrera izanen ditu. Osasuna taldean adibidez, bazkideen 188 sarrerak izanen lituzke eta sarrera hori gainera aintzintasunaren arabera banatuko dira. Asko eta asko dira Sevillarako bidaia prestatzen ari diren zale gorritxoak. Agentzia bidaietan hainbat eskaintza, trenak, autobusak, hegazkinak eta egonaldiak Sevilla eta inguruetan. Baina zaleto haunitz, sarrera eskuartean izan arte, esperoan dira bidaia prestatzen hasteko. Osasuna zaleak maiatzaren 6a iristeko irrikitan dira. Osasuna Real Madrilen kontra arituko da Kopako finalean. Norgehiagoka Sevillako La Cartuja futbol zelaian izanen da maiatzaren 6ean. Ilaren lehendabiziko larun batean arratseko 10:00 aintzina. Osasunak gorriz bestituko du eta Madril aldiz xuriz, eta atezainen kolorea ezagutzeke dago oraindik. Partidua arbitratzeko garaian jokoz kanpoko erdi automatikoaz baliatuko dira munduko txapelketetan eta superkopan bezala. Klub bakoitzak 20.600 sarrera inguru izanen ditu, eta sarreren prezioak 39 eta 231 euro bitartekoak izanen dira.
Talde bakoitzak 50.612 ikusleko edukiera osoaren 40% jasoko du. Kamera posizioen esperoan oraindik. Sarrerak nominalak izanen dira eta osasunak bazkidekin afera aztertuko du. Sarrerak klubaren bulegoetan jaso ahal izanen dira. La Cartuja estadioko ateak 3 ordu aitzin irekiko dira, eta atarian datozen egunetan ezagutzera emango diren musika emanaldiak izanen dira. Zale gorritxoen animaziogunea Fernando Magallanes parkean kokatuko da, Triana auzondoan eta Parte Zaharrean. Ekitaldi historikoa finalik edagarriena izanen da, 165 herrialde baino gehiagotan ikusgarri izanez. Josu Martinaiz, musikaria, Barañengoa, hemen Barañengo Lanaben gaude, hau da gure estudioa, Katangadap taldearen egoitza. Gaur hemen agoni, Zariz, nire laguna, taldekidea, Kolonbian dagoelako, bera kolonbiarra baita. Duela 4 urte etorri zen Zariz ona, eta geroztik Katangadap taldea sortu genuen. Kaixo, Kaixo? Kaixo. Hemen da? Iritsi da. Zer? Euskabaret, ibiltaria. Nekaturik daudenak indar berritzeko. Oz direnak, berotzeko. Tristeturik daudenak alaitzeko. Lotxatiak direnak, askatzeko. Bizitza zaila dela. Bai. Eta zer, ez kezkatu. Ez nazkatu. Bizitza baita poza. Bizitza baita zoramea. Gozatu gaua. Gozatu. Euskabaretaz. Ba, 12:00 pasata iritsi da eguneko elkarrezketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Intza Gurutxaga, Euskal Herrian euskarazteko kidea. Ondo etorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Eta hasiko gara mobilizazio deialdi batzuei begira hizketan, izan ere Nafarroan euskaren lege berria aldarrikatzeko hainbat mobilizazio iragarri dituztu ez, zein da helburua eta edo asmoa bera. Ba, joan den abenduan 36 urte bete ziren Baskoentziaren legea edo euskararen Nafarroako legea onartu zela, eta lege hark Nafarroa garaiko lurraldea 3 zatitan bereizten du. Emu euskaldunean, ez euskaldunean eta mistoan.
Beraz, mobilizazio hauen helburua da aldarrikatzea euskara ofiziala izatea Nafarroa garai osoan, eta horretarako maiatzak 13rako mobilizazio nagusia 13an izango da, 12etan Iruñan, eta aurrez, Baskuentziaren legeak bereizitako 3 eremuetako bakoitzean egingo ditugu mobilizazioak, eta lehenengoa Bardeetan izango da, eremu ez euskaldunean. Izan ere, esan berri duzu nola, 36 urte bete dituen orain gutxi legeak berak, zer ondorio ekarri ditu ez, banaketa horrek Nafarroara? Lehen esan bezala, Nafarroa 3tan zatitu du, eta bertako nafartarren hizkuntza eskubideak urratu ditu. Ez dira errespetatzen, beraiek euskaraz hitz egiteko dituzten eskubideak. Ezin dute eskolan euskaraz hitz egin, euskaraz ikasi, eta administrazioarekin ere gauza bera gertatzen da. Gainerako lekuetan ere, ofiziala den lekuetan, askotan zailtasunak ditugu, eremu horietan oraindik eta gehiago. Bai, ez, gainera, 36 urte harin esaten dela ere ez da denolako kontua, eta lege bat 36 hainbestez urtez bere horretan jarraitzeak ez badu asko atzean, eta zergaitik ez zaio gura izan heldu instituzio politikoetatik. Bai, hor oinarrian nahi politikoa dago. Nahi politikorik ez badago, ez da aurrera pausorik emango. Pentsa, orain hilabete gutxi, Mainerun herritarrek eta udalak eskatuta, eremu ez euskaldunetik mistora igarotzeko eskaera egin zuten, eta Nafarroako parlamentuak atzera bota zuen. Beraz, pentsa, hori da aldaketa txiki bat kasu horretan ez gara ari, Nafarro osoan ofizialtasuna eskatzen baizik herri jakin batek aldaketa hori egitea, eta hortarako ere oztopoak daude. Beraz, nahi politikorik ez badago, ez da hori lortuko. Eta horregatik, mobilizazio hauek gure ustez garrantzitsuak dira, eta aldarrikapen hori egitea orain, justu hauteskunden atarian, legealdi hau izan dadin behingoz ofizialtasuna lortzeko legealdia. Bai, ez, gainera hori kokatu duzue justo ez, maiatzaren 28aren horra begira, uste duzu izango dela benetan ez, momentua horri heltzeko instituzioetatik? Dudarik gabe, momentua izan behar du. Baldintzak sortu behar dira, eta hain justu horretan gabiltzagu. Baldintzak sortu, agenda politikoan kokatu, eta behingoz alderdi politikoek gaiari heldu, eta beharrezko aldaketa, kasu honetan ofizialtasuna, legez gauzatzea. Bai ez, eta gainera, aipatu zu ez, nola asmoa baden lurralde osoan ofizialki ez, Euskararen legea bera aplikatzea edo moldatzea eta berria egitea, eta hor, orain hartan, Maineru ere aipatu zu, politikariek, alderdi politikoek izan duten jarrera, zer balorazio egiten duzue? Azken 8 urtetan aldaketa politiko bat egon da, baina ofizialtasunaren aldarria ez da legez gauzatu. Beraien burua aurrerakoitzat hartu izan duten edo izendatu izan duten alderdi politikoek esan bezala ez dute gauzatu nahi hori. Beraz, lehen esan bezala, nahi politikoaren esku dago eta orain arte horrelakorik ez da egin, ez dute gauzatu. Bai ez, gainera, aipatu Nafarroakoa, ia da EAEN ez, egoera badela xamurra norabait esatearen, hala ere, adin berdintxua edo ondioko handiagoa badu bertako Euskararen legeak, horren inguruan, zer hausnarketa egiten duzue? Bai, hori da, 1982an onartu zen, Euskal Autonomia Erkidegoko euskararen legea. Zuk esan bezala, Euskal Autonomia Erkidegoan euskarari dagokionez, egoera Nafarroa eta Ipar Euskal Herrian baino hobea da. Lege horrek ekarri ditu onura batzuk, baina garaiak aldatu diren bezala, bai egoera politikoa, bai soziolinguistikoa, lege horrek ere berrikuntzak behar ditu. Berrikuntzak behar ditu, bai Euskaldunon hizkuntza eskubideak bermatzeko eta baita ere euskararen ezagutza unibertsalizatzeko. Bai ez, baina justu, tokian toki ezberdina da euskararen egoera, hala ere azken urteetan eta kasik astero ere ikusten ditugu mobilizazioak han eta hemen, ez? Agenda politikoan kokatzeko uste duzu badela hori nahikoa ematen da, ez? Euskal agenda politikoan sartzea protesten ondorioz, dela resistentziak sortzen dira. Gure ustez beharrezkoa da kalera irtetea eta horrelako aldarrikapenak egitea eta alderdi politikoek naiz herriak entzutea.
Horrek adierazten du nahi bat badagoela, herritar talde batek babesten duen nahi bat, eta aldi berean horren jakitun direla alderdi politikoak. Guretzat ezinbestekoa da kalera irtetea. Ondoren, agenda politikoan kokatzeko nahikoa ere ez da. Lehen esan bezala, beste nahi batzuk daudelako horren atzean, eta horretan ezpada eragiten ez da lortuko, baina guk uste dugu kalera irtetea ezinbestekoa dela, eta aldarri horiek egitea ere bai isilik eta eskuak zeharkatutak geratzen bagara ez dugu lortuko ezer. Ez, gainera, aipatu ditu mobilizazioak tokian toki, ere, bada esaten duenik, ez, agian jendartea bera ez dagoela hain sentsibilizatuta, ez, agian gure esparruan edo esaterako ez gu gaur Bilbon garela, EAeko jenda nola normalizatuago hartzen duen ez euskararen egoera bera, eta agian bai falta dela, ez, pultsu nazionala ikusita ez Ipar Euskal Herrian, eta Nafarroan gertatzen diren eskubide urraketak, horiek bideratu eta guztiok elkarrekin bat egiteko. Bai, egoerak desberdinak dira, Ipar Euskal Herrian, Nafarroan da Euskal Autonomia Erkidegoan. Baina ikusten ari gara azken aldian badagoela nahi bat eremu desberdinetatik eta leku desberdinetatik etorria azterketak euskaraz ekimena, hor dago ere bai Nafarroan, hain justu Gazte Euskaltzaren sareak joan den astean egindako hezkuntza euskaraz manifestazioak. Beraz, nahia badago, eta horrez gain, eragile desberdinek euskararen inguruan egiten duten diagnostikoa ere berdina da. Beraz, abiapuntu bat badago, nahi bat ere badago, beraz, guk uste dugu badagoela nondik heldua eta nondik jarraitu ere bai. Tero hor aipatu zuez, Gazte Euskaltzalen sareak egin da komunikazio handiak, izan ere ez, azken urtean behintzat handienetarikoak euskararen emaitan bai izan direla, azkena eskuntzaren bueltan, ez nola iristen diezue Euskal Herrian euskarazetik, egun horretan Euskal Herriko hiriburuetan gailendu ziren aldarriei? Era bat ados, era bat egiten dugu beraiekin, babesa ere atxikipena ere eman genien sare sozialen bitartez, eta gutariko asko ere bertan izan ginen. Era bat ados, Euskal Herrian hezkuntzak ere euskaraz izan behar du, eta hezkuntza gainera guretzat estrategikoa da. Euskal Herria berreuskalduntzeko prozesuan eta euskararen normalizazio prozesuan hezkuntzak bere biziko garrantzia du, beste hainbat arlorekin batera, baina argi dago horrek ere euskaraz izan behar duela, eta txikitatik hasi eta hezkuntza sistematik atera arte, euskaldunek euskeraz egiteko eta euskeraz ikasteko bermeak izan behar dituela. Baina horretaz aparte eta eskuntzari gero ez, eskuntza legearen bueltan ere berriro helduko diogu, baina manifestazioan ere euskararen edo euskarafobia bera ez normalizatzen ari dela ere salatu izan da. Ez horragian erakusle garbidena baditugu sententziak administrazio ezberdinetan eman direnak horren inguruan ez, edo nola erreparatzen diozue horri? Bai, azken aldian erabili izan den hitza izan da oldarraldi judiziala. Behin da berriz, bata bestearen atzetik datozen epaiak dira, argi eta garbi euskararen kontrakoak, eta euskara albo batera edo zapaltzea helburu duen hizkuntza politikak daude atzean. Hor ikusten duguna da, bai Espainiar da Frantziar konstituzioan menpe gauden bitartean, horrelako epaiak bata bestearen atzetik etorriko direla, eta gainera modi justifikatu batean. Beraz, alde horretatik, marko juridiko burujabe bat izatea guk ezinbesteko ikusten dugu eta horren aldeko aldarria ere egiten dugu. Eta horri ez, nola heldu edo nola egin aurre horri ez, azken batean batzuetan ez, entzuten ditugu adierazpen batzuk instituzioen partetik, eta badirudi ez euskararen eta euskaldunen eskubideen aldekoak badirela hala ere gero hor talkan agertzen dira adierazpen horiek errealitatearekin. Bai, erantzun argi bat edukiko bagenuke eta egoki bat ziurrenik ez ginateke gaur gauden lekuan egongo, baina argi dagoena da euskaldunak ahaldundu egin behar garela eta horrelako epaiak eskubideen markoan kokatu behar ditugula. Alegia, horrelako epaiek euskaldunon hizkuntza eskubideen kontra egiten dute eta herritarrek jakin behar dutena da, eskubide urraketa bat dela egiten ari direna, legeak babestutako eskubide urraketa bat, baina guk uste dugu garrantzitsua dela ohartaraztea gutxienez, naiz eta aldaketak horrela ez ditugun, aldaketak eragiteko abia puntua izan liteke, baina hori da, behintzat kokatu behar den lekuan eta
eta euskalduna kontziente izatea zer ari garen jasaten. Eta esango zenuke euskalduna kontziente bagarela edo badirela? Denetari dago. Lehen aipatu bezala, eremu desberdinetan egiten ari den mobilizazioek, hein handi batean euskararekiko gutxiespen edo zapalkuntza hori salatzen dute eremu desberdinetan, azterketak direla, hezkuntza dela. Beraz, bai, multzo handi bat bada kontziente, eta helburua da multzo hori ahalik eta gehien zabaltzea eta kontzientzia hori ahalik eta gehien zabaltzea, edatzea. Eta lehenxeago hezkuntza zaritu garela, EAeko hezkuntza legeari helduta aintza. Hainbat eta hainbat protesta izan ziren iragan urtean, 2022 eta 2023 honetan, dagoeneko bada hor proposamen bat hainbat eragileek aztertzen ari direnak. Hor bestak beste Euskal Herrian Euskarasek salatu du murgiltze eredua bera, horren aplikazio ez da nolabait eta labur esatearren zein da egoera hor? Bai, gaur egun hizkuntza eredu desberdinak daude eta ikusi da hizkuntza eredu horiekin euskaldunak edo hezkuntza sistemak ez duela lortu herritarrak euskalduntzea. Beraz guk hizkuntza eredu horiek ezabatzearen aldeko aldarria egiten dugu eta murgiltze eredua edatzea eta zabaltzea. Bera izatea dagoen eredu bakarra, eta eredu horrek euskera eta euskal kultura izatea ardatz eta horretatik abiatuta hezkuntza sistema euskaldunago bat sustatzea. Bai, ez izan ere hor, zer da gertatu dena, izan ere hainbat eragileek eskatzen zenuten, murgiltze eredua beraren aplikazio zuzena, eta badira, ez dakit, esaterako helak ere esan zuen, arrazoi horregaitik ere ez zuela negoziatzen jarraituko. Zelan da posible hainbeste negoziazio eta hainbeste protesten ondorioz hezkuntza legeak, eaeko hain entzutetxua bihurtu den hezkuntza legeak eskazotzea? Horre nahi politikoa dago, eta ez balima da nahi alde batetikan euskararen aldeko politikak egin, eta benetan sinistuta euskara dagoela egoera gutxitu batean, eta horren aldeko politikak egitea ezinbestekoa dela Euskal Herria berre euskalduntzeko, nahi hori ez baldin badago, eta diagnostikotik ere ez baldin bada abiapuntu horretatik abiatzen, ez da ezer lortuko. Baina hezkuntzan bertan askotan ez segregazioaz, eta antzeko ez ere hitz egiten da, eta hor beti aipatzen da euskara bera badela bai kohesio zen integraziorako tresna. Hori da, hain justu guk aldarri hori egiten dugu, euskara izatea bai kohesiorako tresna, ez soilik hezkuntza formalean, baita ere ez formalean, eta zentzu horretan baita ere euskarazko aisialdi bat bermatzeko aldarria ere egiten dugu, hain justu, hezkuntza formaletik haratago ere, euskarak duen garrantzia ikusita, zuk esan bezala, besteak beste kohesiorako. Ez, beraz, hezkuntza legearen bueltan, Euskal Herrian euskarazten proposamena hortik joango litzateke. Bai, aurreko astean egin genuen agerraldi bat, eta han azaldu genituen puntuz puntu, 10 puntutan banatutako adierazpen bat egin genuen, baina bai, oinarrian aipatutako puntu hauek daude. Eta hor besteak beste ere, puntu horien artean euskal kurrikuluma ere aipatzen zenuten. Zer garrantzia du honek, zelakoa behar luke izan edo ez, zergaitik jaso behar da? Bai, euskal kurrikulumak izan behar luke gure ustetan Euskal Herri osoaren ikuspegia emango duen kurrikuluma. Alegia, Euskal Herriko 7 probintzien egoera edo demagun historia neurri berean ematea. Zentzu horretan, unitate didaktiko bat ere ari gara garatzen, apur bat hori dana txertatuta eta ikuspegi nazional horretatik abiatuta eduki horiek ikaslei emateko aukera izan dezaten ikastetxe eta irakasle desberdinek. Eta orain aipatu zula unitate didaktikoa bera ez, horren buelta mauzu beste xastapenik egiterik? Justu horretan txendabil EH-eko lantalde bat,
oraindik gauzak lotzen, beraz ezin dizut gehiegi aurreratu nik neuk. Beraz, itxarongo dugu, ez da, listea jasotzera. Eta horretaz aparte, Euskal Autonomia Erkidegoko, Euskararen egoeraz ari garela, iragan astean egin zen publiko zazpigarren inkesta soziolinguistikoa, bera ez hortik, hainbat azterketa eta hainbat analisi egin dira gerora, Euskal Herrian euskaraztetik, nola baloratzen dituzue datuok? Bai, ikusi da ezagutzaren igoera bat egon dela, beraz hori datu pozgarria da, ezagutza ezinbestekoa baita, euskarak aurrera egin dezan, ezagutza handitzea. Baina era berean, datuek erakutsi dute, erabileran ez dela behintzat ezagutza adinako igoerarik izan. Beraz, hor, badago tarte bat non hobetua eta non eragin. Gainera, datu kezkagarria da baita ere, ia euneko 9 puntu jaitsi dela euskararen erabilera eremu euskaldunenetan. Eta hain justu orain dela egun batzuk, UEMak, eunen udalerritik gora osatzen dute UEMak, eta horrein dako ekitaldian ere, behin da berriz errepikatzen zen, arnasgunek duten garrantzia euskararen biziraupenean. Beraz, datu hori esaterako kezkagarria da. Beste datu kezkagarria da, hitz egiteko gai diren euneko 54%, erreztasun handiagoa dutela erderaz hitz egiteko, euskaraz hitz egiteko baino. Beraz, hor ere, badago zer eraginaz. 1991an euneko 38 ziren. Beraz, jaitsi egin da zentzu horretan. Beraz, datuen irakurketa ikuspuntu askotatik eta leku askotatik helduta egin daiteke, baina argi dagoena da ezin garela lo geratu eta agian alde batetik begiratuta datu pozgarriak izan arren beste puntu askotan gabezi asko dituela eta nondik aurreratua badugula oraindik. Bai, ez hor beste ez, arnasgunetan gertatzen ari dena aipatu duzu hori, zerraitek izan daiteke? Azkenean euskara hizkuntza gutxitu bat da, gauden telebista, pantailak oro har, erderaz jasotzen dugu informazio asko eta asko, beraz, arnasguneetan ere informazio hori dana sartzen ari da, eta horrek eraginda bai ari dela gutxitzen. Gero demografia aldaketak ere badaude, eta beraz, ez da soilik faktore baten ondorioa, zenbait faktorerena, baina bai, pare bat horiek izango litezke. Beraz, ekimida hor izango litzateke ez, horietan ere fokua jartzea nolabait, egia da, agian astu egin zaizkigula ez, alako tokiak ez, eman dugu, hau euskaldunduta dago, hau alaxe utziko dugu, eta egia da ez, datu hauek ere azaltzen zutela nola, eremu ez euskaldunetan, goraka egiten zuela erabilerak, edo bentsat jakintzak bai, baina agian hori asko gertatzen gaigu gizarte honetan gauza batzuk ahaztu edo egintzat eman. Bai, eta arnasgunetan nik uste dut hori zuk esandakoa dela giltzarria. Ni neu Getarian bizi naiz, eta arnasgune bada, eta egia da erosotasunetik, eta askotan kontzientzia horregabe aritu izan garela euskaraz, orain datoz kanpotik edo, hori esan duguna pantaietatik eta abar, beste hizkuntza bat nagusitu da, eta batzuetan ia konturatu ere egin gabe, ia ohartzerako ari gara erderaz hitz egiten, eta kalean askotan, eremu euskaldunetan, somatzen da joera hori. Eta kontu aipatitun kontu guzti hauei huelta eman edo bide horretan jartzeko topak eta batzuk dituzue esku artean. Ondo esaten baldin badut euskaltzena independentisten topaketak, ez? Laburra bada titulotxo hori, ala ere badu zer barruan, ez? Zein da asmoa? Bai, egingo ditugu urriaren 7an da 8an bilabonan, eta helburua da hausnartzea eta Euskal Herrian zehar sakabanatuta gauden euskaltzaleok elkartzea eta elkarrekin hausnartzeko aukera bat izatea. Orain gabiltza egitaragua eta sortze prozesu horretan ere lantalde bat dabil, eta aurreratu dezakeguna da denetarik izango dela, bai hitzaldiak, solasaldiak, tailerrak, bai euskaldun bezala alduntzeko, kontzientzia pizteko, eta gero baita ere aisialdi eskaintza bat izango dela,
uste baitugu alde bateri bai hausnarketarako eta ideiak elkarbanatzeko espazioak sortzea garrantzitsua dela, baina eskaintza kultural hori eta aisialdirako kultura hori eskaintzea ere aberasgarria dela, eta bien artean bateragarria eta indar gehiago izango duela. Beraz, askotan aipatu izan duzuen Euskararen Errepublika, edo Euskal Errepublika horren utopia txikia izango da. Hori da, asmo horretan, ea utopia hori ea realitate bihurtzen den eremu zabalago batean, ez soilik bilagonan. Beraz, egitarau horren zain eta hor ardatz izango dituzuen hildoen zain, eta baita ere ez, lehenago aipatu zuen unitate didaktiko horren albisteen zain, hemen utzi hor du elkarrizketa, mila esker gaur gurean izatearren. Eskerrik asko zuei.